Kepa Zumeta, Bermeoko Euskara zinegotziak, Maite Zarate, Euskara teknikariak eta Marimar Hernandez, Berbalaguneko dinamizatzaileak Bermeoko Berbalagun egitasmoa aurkeztu dute. Ekimen honen bidez, lagunartean euskaraz hitz egin eta praktikatzeko aukera emango da. 5-6 laguneko taldeetan. Berbalagun euskaraz aritzeko egitasmo bat da, eta zein ze ere jarraituten dauen helbururik eta garrantzitsuena, astien behin, lagunartien batun, eta geuretzako gustokuek dizen ekintzek bideratuz, euskeraz berba itxi. Bai, bueno, beste helburu batzun artien, be bai, egonaldi ez baitze be, euskerien erabilerie, herrizeri errestutie, adibidez, be bai, euskararen normalizazioen, be bai lanketa bat eitzie, eta, apur bet, sustatuti, ez da, euskerie erabiltzie. Aurten bai komenta bidena da, edizio berezi bet izango dala, ze osasun egoeriek, markako daue edizio hau. Zer gure esan, adibidez, aurrez aurre egin behar dizen, mintza praktikek, bideratu ezin izango bazien, online formatue erabili beharko gendun, eta, ekintza, osagarrizek, bideratzeko orduen, momentuen bertan, pentsako zan, ia, aurrera eruen ahal izango bazien, edo bertan bera geratu biherko bazien. Hori, kontuten eukin. Dana dala be, beti be, egingo dizen ekintza guztizek garantizeko dauie neurrizen dauzen osasun eta, seguridade, neurri guztizek, zorrotz, egingo dizela betetu. Hori da, hori, bai gustan dut, argi itxi, aurtengo edizio, hori, berezitsue izango dala. Orduen, egitasmoegaz jarraituz, komenta, ez dizela eskolak, euskera eskolak. Orduen, euskaltegietatik kanpo egiten dizen ekintzetiez, eta orduen honek aukeri emoten dau, euskararen erabileraren sustapen bat eitzeko, bai modu ludiko edo, solase, giro baten, ezta? 5-6 laguneko taldiek, izeten diez, eta hori, zelan, eskolatik kanpoko ekimena dan, parte hartzen dabienak, eurek aukeratuten dabie, noiz batun, non eta ze orduten. Apur bet taldiek eitzerako orduen, eukitzen da kontuten, bakoitzan ordutegi zeintzut izen, zaletasunek eta adine be bai eukitzen da kontuten, eta, aurten, adibidez, pasadan urteko 4 taldek, aurten be, jarraitzu eitzen dabie. Orduen horrek dau esan, harrerie, ona izan dala, ezta, Marimar? Aurten arte be, eta aurten be, holan izateko amesa da gule. Parte hartzeko orduen, errekisito bakarra da euskeraz berba eitxie gure izetie. Adibidez, be bai, euskeraz praktike gure dauenak, bai ez dakona nogaz praktike, be parte hartu ahal dau, edota be bai, euskaldunek izen da, euskeraz, aktibidade barrizek edo esperientzi barrizek, apur bete deskubri dugu dauen, edo esperimenta gure dauen, jenti be bai, sartzien da perfectamente, egitasmo honen, barruen. Berbalagunek, dakoz, egitasmoen barruen ekintza osagarri ezberdinek, eukitzen dauz. Adibidez, dantza tailerrak, dakuz be bai, esango nuke eskulanak, bidaietako kronikak eta holan be eitzen diez. Eta, bai, nik aipatu beharrekuek, zozein holan, bereiztu behar badugun, apur bet, pasan urtien eukin debien arrakastak gaitxik, izango zien berbalagun lehiaketie eta gurasolagun. Berbalagun lehiaketie alde batetik, komenta, udazkenien, neguen eta udaberrizen, antolatuten dala, eta 16 urtetik gorako edonok parte hartu ahal dauela. Bai, berbalagunen barruen ekiden modure basauzen, edo ez. Aurten, jakinarazpena, eitzen da beti, berbalagun aldizkari zen,. Publiketen diez eta Facebooken galderak, eta erantzunek be bai bide horretatik helarazi biher diez berbalagun taldera, ezta? Bai, aurten, ba, konkursuen ba, apur bat, ba, publikazioa edo jentik ezagutzeko Bermeon Zer aldizkarizen be bai publike egingo diez. Orduen, ba, espero dugu, ba, abaniko zabal batera edo heldutie ekimena, ezta? Honen lehiaketan sarize Errigorako otzara bat izango da. Produktu bikainegaz. Eta gero, ba, guraso laguneri buruz berba ingo badun, ba, guraso lagunen egitasmoe batez be da, ba, hori, ezta, ba, gurasuek eta seme-alaben arteko, ba, euskeraren erabileraren bultzakada bat emotie. Honek, hau egitasmoe be bai, beti lehen esan dugun moduen, ba, osasun egoeriek markako dau, zer egin aldan eta zer ez. Eta jarraituten dauzen helburuek bikoitzak dizela esango neke nik. Ba, alde batetik esango zan, ba, guraso eta seme-alaben euskarazko transmisioa indartutie, bai, be bai, euren gurasuen artien euskeraren erabilerien indartzie be bai, ezta? Ze ikusten du bai askotan, ba, gurasuek euren artien dabe, ba, askotan, ba, erderara pasateko joeri dakoiela, eta ba, apur bete honegaz, ba, hori helburu be, gude jarraitu. Berbalagunen izena emoteko, epie zabalik dau, eta urte guztien zabalik egongo da. Orduen, dohaineko egitasmo bat dala, esan, eta ba, informazio gehiago gure badugun, ba, egongo dala, informazioa eguneratute berbalaguneko Facebooken eta blogan. Bertara izango diez, barri guztizek eta, ekintzen egutegi be bertan, agertuko diez. Orduen, zelan, ekintzek publike, non hor intereseta egongo bazan, ekintza konkretu baten parte hartzera, ba, orduen, ba, izen emoti baino ez dako. Izena non emon, beharko da? Ba, AEK edo Gotzon Garitonaindia euskaltegizetan, gero, Marimarregaz be zuzenien kontaktau ahal izango da, eta ba, euskera sailan, emon ahal izango da izena be bai, eta hizkuntza eskola ofizialien. Orduen, beste barik, ba, nik pentsatzen dut aurten be, ba, ekintza piluegaz datorrela egitasmoe, eta animako neke, ba, herriko jente guztize, ba, parte hartzera eta danok, ba, euskeraz berbaitzera. Bueno, ba, nire aldetik, ba, gogoratzea nire telefono zenbakia, 607, 609, 580, eta, ba, deitu, izena eman, WhatsAppez, eta nik deituko dizuet, bai? Hori da bidea. Pentsatzen baduzue interesa daukazuela, nahi duzuela talde baten parte hartu, edo nahi duzuela ekintzaren batera etorri, telefono hartu eta deitu, bidali WhatsAppa, bidali mezua, edo korreo elektronikoz, bermeoberba@gmail.com. Lehiaketan parte hartzeko gauza bera, etxera helduko da Bermeon zer agenda, ikusiko duzuean zeintzu diren galderak eta erantzunak, markatu zuek uste duzuena, uste duzuen zuzena izango dena, eta argazkia atera. Orri horretan dagoena niri helduko zait WhatsAppez, korreo elektronikora nahi duzuen bidetik, eta parte hartuko duzue zuzenean, bai? Gero zerrenda egingo dugu eta zozketatuko dugu, ba, hilaren amaieran, azaroan izango da, lehiaketa izango da, azaroaren 9tik azaroaren 20 arte, ba, azaroaren amaieran, Euskaraldia ospatuko dugun sasoi horretan, ba, zozketa egingo dugu eta Errigorako hotzara irabaziko duzue, bai? Orduan, animatu parte hartzera. Kepak esan duen moduan doan da, eta ez dago inolako baldintza berezirik. Puntualitatea bai mesedez, ordubeteko taldeak izaten dira, ordubetez elkartuko gara, orduan, ba, berandu bagatoz, ba, ordu laurdena galtzea asko da. Baina bestela, ordubeteko taldeak izaten dira, kalean elkartzeko, buelta bat emateko, portora joateko, talde bakoitzak aukeratuko du zer egin, eta beste barik. Bai, bueno, xehetasun gehienak emonda dagoz, eta, bueno, gaurtik aurrera hasiko gara hau eskuko orri hau banatzen be bai, hemen be telefonoa eta helbide guztiek eta dagoz, eta hau etxetara helduko da, hau postontzietara botako dugu. Orduan, bueno, ba, zabalpen handi bat gure dugu egin, urtero egiten dugun antzera, eta espero dugu aurten be, nahiz eta betiko baldintzetan ez jardun, ba, pentsatzen dugu aurten be bai, hainbat jentek interesa edukiko dabela, ba, euskeraz berba egiteko. Ze azken batean hizkuntza baten bizitasuna da egunerokotasunaren inguruen, ezta? Eguneroko gaien inguruan, ez horren beste igual ikasketa akademiko baten bitartez. Orduen, bueno, ba, berbalagunek hain zuzen be horretarako bidea emoten dau, ez? Erreztasuna hartu gure dauenak, ba, berdinen artean dagoenez gainera be, ba, lotxa sentimentu hori apurtxo bete ez dote egingo ondo, bai dote egingo ondo, hori galdu egiten da, eta konfidantza, bueno, urtero egiten dan ebaluazioan halan adierazten dozkue, bertan parte hartzen dabenek, ezta? Konfidantza bat hartzen dabela eta errezago egiten jakela euskeraz berba egiten. Aurten gainera, ba, euskaraldia urtea izan da, ba, bueno, ba, pentsatzen dugu hor belarri prest asko be bai, hortik, bueno, ba, animako dizela belarri prest rol horretan parte hartzen. Eta, bueno, nik igual azpimarratuko neuke be bai, hau elkarlanean antolatzen dugun egitasmo bat dala, udalak babesten dau, eta hor, hemen parte hartzen dabe euskaltegi bixek eta hizkuntza eskolak. Orduan, eurek zabaltzen dabe be bai, euren ikasleen artean zabaltzen dabe honen barri, eta, bueno, ez da zertan ikasle zetan izan, baina, bueno, ba, ikasleentzako be bai, ba, baliabide oso interesgarrixe da eta oso osagarrixe be bai euskaltegian edo hizkuntza eskolan egiten daben ikasketa prozesuagaz. Eta, ba, besterik ez, bueno, lehiaketa ontxe ja prestatzen gabiz, esan dan moduan azaroan izango da, eta ez da zertan berbalaguneko kide izan, edozeinek parte hartu leike. Eta, bueno, ba, galdera, holan errezak eta politiak izaten dira, eta animaten dugu ze horretan. Eta amaitzeko bai, nik eskertu gureko neuke udaberrian berbalagunen egin zan ahalegina, berbalaguneri eusteko. Ze, bueno, ba, konfinamenduko sasoian da, ba, egun batetik bestera danok etxera joan ginenez, ba, berbalagun esan geratu bidien, Online antolatu zan, eta bueno, arrakasta handiz gainera be, ze hor, ba, bueno, ba, mugimendu handiz egon zan, be, eurek parte hartzaileek be bai, errezetak eta bialdu zituezen be bai, eta bueno, oso martxa polita egon zan, ez ziran gelditu, osea, erabili zan, lelo izan da gaina be, virusak ez gaitu mututu, ez da, orduan, bueno, ba hor, esan gure dugu horregaz, baina, saio txiki hori eduki genuela udaberrixen, eta barriro baletor holako ze okertze bat, ba, bueno, ba, prest gaoz be bai, ba, berbalaguneri eusteko. Ekintza osagarriak, bo, ikusiko dugu zelan datozen gauzak, eta horren arabera, ba, jungo gara fintzen eta ahal baldin badugu, ba, ekintza osagarriak be bai, ba, eskaintzen.